Tolosako emakumezko sarin 4. edizioa da. Euskalduneko egutegian sartzen da lasterketa bada, baina aldi berian ere Euskadiko txapelketa jokatze deu, kadete juvenil, 23 urte zazpiko eta elite mailan. Kategori bakoitzak bere kilometrajia dauka, elitiak zirkuito handiari 3 itzuli egingo dizkie eta gero zirkuito txikiriari beste 3 itzuli. Zirkuito handia da Tolosatik hasiko dira, Lizartzaraino joango dira, han buelta eman da Anoetaraino joango dira. Anoetan buelta eman da berriro Tolosara, hori da zirkuito handia, horri 3 itzuli egingo dizkie. Eta zirkuito txikia aldiz da, Tolosatik Lizartzara jun eta etorri. Elitiak 110 kilometro izango ditue gutxi gora bera, juvenilak egingo ditue 2 handi eta 2 txiki, 72 kilometro, eta kadetiak egingo ditue 2 handi eta txiki bat, 50-60 kilometro ateratzen dira. Adi biltzeko zirkuito bada, batez ere Lizartzako eta Anoetako sarreran. Ibilbidea ez dugu zaila jarri, pixka bat ere neskei alik eta abaniko gehien irikitzeagatik eta beraiek ere karrera egiteko ibilbide badalako. Orduan, pixka bat apustua egin dugu neskak alik eta gehien bukatzearena, eta neskak eta alik eta gehien parte hartzearena karrera iteko garailean. Taldeko neskentzako motivazio puntu bat ere bada, herrian bertan korritzen dutelako, agian urduritasun puntu bat gehiago ere badute, herrian korritzen dutelako, ez? Alde ona, ibilbidea oso ondo ezagutzen dutela, eta gogokina eritzen balin badia, nik usten dut lasterketa politia itea badaukatela. Kadete mailan esprintan erabaki zen garaipena. Bizkorrena, Gipuzkoa Ogiberri taldeko Garazi Estebez izan zen. Lasterketako garaipena eskuratzeaz gain, Euskadiko txapeldun izendatu zen, eta Euskaldun torneorako puntuak gehitu zituen lidertza mantenduz. Bigarren sailkatua Amaia Lartitegi izan zen, eta hirugarrena berriz Oriako Limusin taldeko Naia Amondarain. Oso pozik, eta ikusi dugu karrera pixkat oso gogorra, zan laua, baina gogorra inda, azkenien juvenilekin eta holan, baina gustora. Eta pentsatzen zuretza garaipen garrantzitsua izango lau. Oso garrantzitsua da, azkenian Euskaldiko txapelketa da, baina gero bai Euskalduneko puntuak eta dauko, eta Euskaldunen liderran hoienez garrantzitsua esan gaur irabaztia. Baina zu lehenengo urtekoa zea, eta ikusten dugu urten denboraldi oso nahi zela iten, ez? Nahiko pozik nauze, denboraldi xenaz nazkijetan, bastante ondo noi, eta azken nien izatian bigarren urtia Euskadiko eraztotela, ez dakit, postitxe esari, ez? Aipatu duzun bezala torneo Euskaldunen lidertzoaz, eta bi lasterketa besteik ez dira falta ez, hortxe daukezu? Ja bakarri falta bi, eta azkenien bi horreitan saiatzia dana ematera eta jazta. Azkenien bentaja bat jartu dut eta hori mantentzera. Juvenilei dagokienez, Maialen Aramendia izan zen garaia, baita Euskadiko txapeldun berria ere. Bigarren postua Luis Eibarrolak eskuratu zuen eta hirugarrena Ariadna Nebadok. Gipuzkoa Ogiberri taldeko Nekane Gomezek 4. postuan amaitu zuen. Elite mailan Lourdes Oiarbide izan zen azkarrena esprintan Ainara Elbustoren aurretik eta 3. postuan Ariadna Trias elkatu zen. Lasterketa honetan Amaia Imaz Tolosarrari egin behartzaile aipamen berezia. Juveniletan irteera eman eta gutxira ihesaldia eragin eta lasterketa ia osoan alde eginda ibili izanagatik. Hasieran bastante ondo ikusi naiz, eta orduan nik eta beste batek alde egin dugu. Eta, saiatu gara, eta, buelta batzuk inteu, baina gero azkenen, arropatu indigu eta alde hona indugu. Hasieratik, egia esan, bastante hasieran atakatu dugu, eta, gero bi buelta hola inditeu, eta gero arropatu indigu, Lizartza hasieran, hasi que, hoxe. Gero zaila ikusi zu jarraitu. Bai, saiatu naiz pelotoien horra aguantatzen bukaeraino, baina zaila. Hala ere pentsatzen pozik taldeko batek irabazi dulako. Bai, egia esan oso ondo. Hor geneuken esperantza txiki bat, eta azken esperantza geneuken hor, eta azkenen lortu dugu irabaztea, hasi que ondo.
Everybody needs to put some folks low. Everybody needs to put some minds on